Kaixo, Aiora Zuleika Soroa naiz, Pirritx Pailazoa. Eta kontatu nahi dizuet, joan den urtean, abenduan oso gaixorik egon nintzela, pneumonia larri batekin, eta Donostia ospitalean ingresatua egon nintzela. 9 egun igaro nituen zainketa berezien gelan, eta beste hainbeste gela arrunt batian. Inoiz ez dut edukiko hainbeste txalorik eskertzeko ekipo guztiari egindako lana, emandako maitasuna, ze profesionalak, ze humanoak, ze goxoak zareten denak. Hasi mediku, erizain laguntzaile, garbitzaile, zeladore, jangelakoak, denak, ikasleak beraiek ere oso jatorrak eta maitagarriak izan zian. Eta egia da, egonaldi larri hartatik, maitasun asko eta oroitzapen on asko ere badudala, ez? Eta oso eskertuta nago, esan bezala, arratsaldeko 8:00 txaloak, bizitza guztia txalo ematen eondare ez nuke nahikoa izango. Beraz, Pirritx, zer daukagu esateko, une zail hauetan? Kutxi, Marilutxi, aizue, animo eta aurrera, sudur gorrion indara, zuekin duzue. Bihotza, burua, eskuak, sentitu pentsatuekin, beti elkarrekin, ibi! eskerrik asko, maite zaituztegu.